larunbatean kultura desberdin asko elkartu ziren Munoako karpan. Herrialde desberdineko lagunak egon ziren beraien janari eta edari bereziak prestatzen bertara hurbiltzen zirenentzat. Herrialde desberdinetako jende asko egon zen eta oso giro polita sortu zen Munoako karpan. Aurkezpen txikitxo bat egin zuten. Herrialde desberdinetako pertsonak hilo ziren eta behaien hizkuntzetan hitz egin zuten. De los pueblos indígenas, pues no lo sé, en mi barrio se saluda ¿todo bien? Ana Maria Mieres Guatemalako enbaixadorea ere bertan egon zen festaz disfrutatzeko. Ondoren bertsolariak ere beraien saioa bota zuten. Eta gero denak janari desberdinak probatzeko aukera izan zuten. Ondoren dakigun bezala bertso bidez saiatuko gara. Naiz eta alba hizkuntza esi bat egongo da, baina aldan ondoena komunikatzen saiatuko da. Kaixo ikasle figura, gaur gurea da ardura, ekitaldi hau irekitzeko, behar dan modura, bada hamaika kultura, sortzen duena lilura. Gaur bildu dira Zarautza eta Zarauzti mundura. Gaur bildu dira Zarautza eta Zarauzti mundura. Behar dugu saia, kultura arteko jaia, kolorea eta usaia, mundu berri bat ezagutzeko, badegu garaia, mundu berri bat ezagutzeko, badegu garaia. Nere lehenbiziko bala, botatzen dut Senegala, baina ez tiro baizikan bake, seinale bezala, euren dantzak berehala, repertorio zabala. Onar dezagun hortan gu baino, hobeak dirala. Onar dezagun hortan gu baino, hobeak dirala. Senegaletik bisita, bizilekua utzita, gazte horiek txaloa dute ondo merezita, kantuz eta irritzita, belarrira iritsita, gustagarria zaigula ziur beraien musika, gustagarria zaigula ziur beraien musika. Brasil aldera begira, bertako arte mota bitxi bat, bai da zapoeira, ze ikuskizun zen diztira, duda bat horren arira. Artista hoiek borrokan ala, dantzan ari dira. Artista hoiek borrokan ala, dantzan ari dira.
Udan ondartzan ari oi dira, gogorta indartxu. Ni brasizalean nauzu, saiatzen gera jotaztu. Geroko proban dantzan hasiko, algeran itazu. Geroko proban dantzan hasiko, algeran itazu. Aipa ditzagun Brasil, Senegal, Sahara, Errumania, Nicaragua eta Guatemala, Argentina, Kolombia. Orain aztertu beharra dugu bertako gastronomia, naiz eta euskal sukaldeak dun sekulako harmonia. Plater berriak ezagutzeko guztiok dugu premia.